Oiartzunea etorri geha, eta Jesusekin, alkatea eta alkategaia, bisita interesgarri batzuk egin ditugu. Bisitatu ditugu tramo berria bidegorriarena, baita iragorri, eta orain gaude Lintzirinen. Ni uste eredugarria izan dela, hemen nola aprobetxatu duten pabelloi batzuk txikituta zeudenak, sektore industrialari emateko beste aukera bat, eta aprobetxatuz gainea entornoa urbanizatzeko eta denen onurako aktuazio bat egiteko. Oiartzunen poligono eremu zabala ditugu eta poligono horietan poligono bizi berritzeko nahiko estrategia landua dakagu. Horren eredu nagusia da Lintziringo eremun egin duguna, hau da alde batetik trafikoan arazuk zuzendu ditugu, oinezbideak ziurtatu eta horrek posible egiten du inplantazio berriak erakartzea Oiartzunea. Adibide garbin hemen dakagu, Ramon Bizkaino bezalako erekin bat, ruina egoeran zegona, badaukagu inplantazio industrial bat, ez? Hoi da helburuetako bat lortu duguna eremu honekin. Oiartzunen egindan bezala, pentsatzen dugu horrelako iniziatiba Gipuzkoako beste herrietan ere egin daitezkela, eredugarria ditu zaigudako nola egin diren gauzak hemen.